Eta benganekoa, koadro bat die, asko txikiagoak, eta die berdinak, eta hor, hori ibiltzen den atzera aurrera eta golpeik eta hartu ez ziren, horri egiten dituten separadore batzuk, txapasko pieza bat, beren huekotxo batzuk egin da, han gelditzeko Horrek panalak dire euskeraz zaparrak esaten dana? Edo zuok ez tozu erabiltzen hori? Zaparrak ez dit entzun horan ez. Nik entzean amari entzun dekotzat hori, zaparrak ataraten zirela, argizari ez da gero horrek iztutu tartikotaten dela estia eta... Horreta izatezen, bai. Hartzen zen, kutsillo batekin, eta alambra jarretzen zikinatik moztu, eta osati horre botatzen ziren, kasula batera edo zera, balde baten edo. Eta gero handik, hartzen zen, saku tela bate, barien zulotxu filtretzeko, eta estutu, eta horren atatzen zen. Baina sukaldean pizka temperatura pizka batekin, zertzeko errezteko hartzen zuen lehenengo eskeita eukitu zuen, da berez balde bajarri azpian, da estia ateratzen. Eta gero estutu, da prensatu izan pizka bat gehiago ateratzen.